herritarren bat posi jaikiko zen gaur goizean, behintzat atzo saiatutako bonolotoa aztertu badu, zeren herritar batek 57.000 eurotik gora irabazi ditu. Atzo bertan saiatu zen boletoa eta Masierozkin Silban Aizpak duten dendan egin zen hori. Bertara hurbildu gara ezagutzeko ea nor izan zezakeen irabazlea eta saria nolakoa izan den. Zenbat diru banatu dezue? Banatu de 57.000 euro, 450 euro. Eta ze apostoan izan da? Izan da automatika bat, euro batekoa. Baina bonoloton, primitiban zen? Bonoloton. Eta tokatu da 5 gehi komplementarioa. Atzo gaben? Atzo gabian izan zen. Bueno, atzo gaben, ogoizen, ez dakit noiz izango zen, tokatu zitzaio nahi. Eta tokatu zaio nahi, pixik bakigu zein dan, edo? Ez dakau ideikan, ez dakigu zenei. Zenik asko iteitut olakoak eta ez dakit zenei tokatu zaio da. Momentuz ez zait inorretorri. Normalian jendia zeiteok jo, automatikoki, beak ekarritakoa? Danetik handao. Askoek esate diate automatikoak egiteko. Uste hemen nahiko iteala automatikoa, nahiko. Baina beste jende bat dauzka bere numeruak eta orduan beti nahi dute numero horiek egin. Eta igual esatu bat jendia, igual gehi ematen dela igual bakoitzak beak egiten duna automatiko baino. Baina azkenean, esan beharra dago ere, batzutan bai, automatikoak bai, sariak emat ditula. Nik askotan esate, numero dana barruan daude, nik adibidez beti automatikoak egite ditut, baina jende bat dago beti bere numeroekin, bereak nahi ditula, ez dakit, semian jaiotzeko numeruak edo olakoak, eta bakoitza errespetatu bertzaioa nahi duna egitea, hortako gaude. Baina automatikoak nahiko egitea, bai. Zenbat urtetan loteria saltzen? Pila bat, zen eramaz izanetikan, ez dakit zenbat urte, 20 piko urte edo horrela. Eta normalian zein zaten da apostu gehien egiten dena, makinielak, bonoloto, primitiba? Bonoloto asko egiten da, primitibare bai. Oain hasi asko peña bat egin du euromilionesena eta jendia kezkatu indigu astero taiteko, hori oain asko egia azaltzen. Eta gordo ere bai, baina igual primitiba osteguna eta larun batekoare asko zeiatzea, primitiba osteguna eta larun bata. Euromilionez asko jogea, oain zeiatzen. Euromilionez ematak gehiago egiten. Eta saria hau zein izan da, lehenengo saria bat ez zutena? Lehen uste neramak zerbait eman zula, baina guazi ganetikan nera izpatani hemen saltzen, bai, lehenengo pixka potoluena. Eskerrik asko, eta ez dakit sorte honen esan berrian, igual, kastuztan, makina igual, sorte. Urrengo baten ikustegean berriro, bale? Mila esker, gero arte. Naiz irabazlea norden ez jakin, sorionak eman nahi dizkiogu noski, eta ea laizter berriro ere herriko beste norbaiti horrelako diru zaparrada bat erortzen zaion eskertuko da eta krisi giro honetan bizigaren bitartean.